Bitu zehoin oso lagun berezia zuatoz. Bai, zeintzu datoz? Lagun batzuk oso berezia. Bai, aurkeztuko ditut. Detaile, zuetza. Botx, aurkeztuko ditut ala ez. Aurkeztu. Oso ondo borratxalo bat Botx, mapa! Desagertu egin hori zitzen! Babitaio! Bidapa! Zego duz ondo, gustora gauz, hori importantiena, Oso ondo. Bueno, hoy lagun oso berezi batzu datoz, egitza ez dela oso oikoa animalionek zirkoan ikustia. Baina gu, oinatiko bandakoa gara animali friendliz. Baina zeitor, claro. Eta orduan ez dia benetako animalizioak, bale? Dia, karakolak! Eta dia, gure musika eskolako lagunak! Txalo bat egotako!